Enpresa handiei buruzko politikak eta estrategia zehatzak behar ditugu Euskal Herrian. Enpresa handiek eragin handia dauki euren inguruan, bai ikuspegi ekonomiko, zein soziologiko eta politikoan. Eta ez da onargarria gure ustez, horrelako enpresetan krisialdi baten ondorioz leherketa handiak gertatu eta langabeziaren aldetik edo jabetzaren aldetik edo gertatzen diren sorpresa hoien aurrean bai eragile politikoak eta bai gure eragile sozialak eta gizartean oro har behar den moduan prestatuta ez egotia. Horreri aurre egiteko behar dana da lurralde bakoitzean eta Euskal Herri mailan edo erkidego autonomo mailan estrategia zehatzak martxan jartzea ziurtatzeko garrantzitsuenak diren enpresa handiak nolabiteko kontrol edo gainbegiratze baten atzetik daudena. Hau da, arlo publikotik jarraipen zehatza egin behar da enpresa horietako bakoitzaren egoera eta arriskuak eta aukerak zeintzuk diren, bai eta estrategia definitzeko politika publikoen aldetik. Estrategia horiek oso diferenteak izan daitezke, kasu batzuetan inbersoreak erakartzeko edo inbertsio publikoak egiteko, gobernu korporatiboan eragiteko, laguntza konkretu batzuk bideratzeko, dana dela. Politikoki jarduteko, eragiteko tresna oso desberdinak egon daitezke, baina funtsezkoa da enpresa horietako bakoitzaren egoera eta etorkizuna ondo aztertuta egotia eta mapa horren aurrean estrategiak eta politikak diseinatuta eta prest egotia.